dimititu egin du Boliviako presidenteak. Botoen 147 eskuratuta hautatu berriak, ez baitu errepresioaz geldiarazi nahi izan, oposizioaren muturreko indarkeria, poliziak eta armadak ere bultzatzen zutena. Baina inork irakurri aldu inon estatu kolpe hitza, bai zera. Ona zer dioten titularrek. Dimititu egin du Evo Moralesek, edo kargua utzi egin du Evo Moralesek. Horra zer den 4.0 demokrazia mediatikoa. Katalunian, independentziaren aldeko proses deritzona hasi zenetik, balkoietan banderak eskegitzea debekatzen dute zenbait alokairu kontratuk. Baina adierazpen askatasuna merkatuak eta jabetza pribatuak urratzen baldin badute, hori nunbait ez da zentzura. Prentzarentzat, pasadizo bitzi bat da, ez besterik. El Mundo egunkariko erreportaje batean irakurri dugu Globo enpresan lan egiten dutenen lan eskubide eta abantaila izugarrien berri. Gauza bitzia, zinez, zeren eta sindikatuek gehien salatzen duten enpresetako bat baita Globo. Testuaren amaieran letra txikiz dagoen esaldi batek argitzen du misterioa. Publizitate iragarki bat zen Globok ordaindua. Kasu honetan ere informazioz mozorroturik datorkigu publizitatea prentza hiritarra edo independientea deritzen horretan. Prentza mota horretaz baliatu ohi da Santander Bankua bere eduki babestuak argitaratzeko. Santander Bankua genero berdintasunaren aintzindari zioen eldiario.esen titularrak. Publikok berriz, beste hau zekarren. Santander Bankuak lortu du helburua. Emakumeak dira bere administrazio kontseiluko kideen 140. Ahaztu etxegabetzeak eta diru publikoaren kontura bankuek izaten dituzten irabazi izugarriak. Izan ere, orain, banka feminista da. Literaturako Nobel saria eman ziotenean, Mario Vargas Llosa idazle peruatarrari ez zioten agiraka egin bere iritzi politikoengatik. Adibidez, Margaret Thatcherren, Ronald Reaganen eta Jose Maria Aznarren alde azaltzeagatik, naiz eta 100.000 hildako eragin dituzten kriminalak izan hirurak. Baina aurtengo Nobel saria jaso duen Peter Handke idazle austriarrak ez du alako sorterik izan. Handek uko egin dio elkarrizketak emateari, bere aurkako lintzamendu jarrera sustatu baitzuten hedabideek duela 20 urte NATOren Jugoslaviaren aurkako erasoa salatzeagatik. Balkanetako gerran okerreko alderdiaren alde egin zuen idazleak zioen kutsu etorkorrez El Mundo egunkariak. Lau urte eskaseko epean, neoliberalismoak Argentinan eragindako hondamendi sozialaz ez du txintik ere esaten Espainiako prentzak. Bosta sola prentza espainiarrari Argentinako gozetea eta pobrezia. Aitzitik, asko arduratzen dute peronismoaren itzulerak Espainiako enpresei dakarskien arriskuek. Horrelakoa da IBEX 35-ren prentza. Ez duzula irabazten hilaren amaierara iristeko adina? Bada, soaz psikologoaren gara. Kontua ez da, nunbait, pobrea zarela. Esplotatu egiten zaituztela. Zure arazoa hau da. Money anxiety gaitza daukazu. Diru gozea alegia. El País egunkariko moda atalean irakurri dugu. Tailandiari buruz egunkari horrek argitaratu dituen azken 5 albisteak gai hauei buruzkoak dira. Erregearen ohaide baten arbuioa, elefanteak eta tigreak. Tailandiako egoera sozialari edo pobrezia indizei buruz berriz ez da hitzik ere. Izan ere, garrantzizko gauzei eman behar zaie lehentasuna. ABC egunkariaren eskutik, ankerkeria Maduroren komisaldegi batean, oiar borrokak preso biluzien gainean, eta Maduroren fiskal nagusia den Tarek William Sabiren ikerketa. Orain, irudika dezagun seguruenik inoiz gertatu ez den zera bat. Espainiako fiskaltza nagusiak tortura kasu bat ikertuko duela. Zure ustez, esango al lukete edabideek, Pedro Sánchezen fiskalak ankerkeria kasu bat ikertu duela Pedro Sánchezen kuartel batean? Azaroaren 7an, Ameriketako Estatu Batuen Kubaren aurkako blokeoa gaitzetsi zuen Nazio Batuen Batzar Nagusiak. Gaitzespenaren aldeko botoak, 187. Aurkakoak, 3. Ameriketako Estatu Batuak, Israel eta Brasil. Baina Espainiako prentzan, ezen hitz bat bera ere argitaratu nazioarteko komunitatearen erabaki horretaz. Ia aho batez hartu zen arren. Harrigarria, ezta? Ez da?